fazie zigilatzeko duna azite gaude, eta urte bukaeran, urrengo urtean hasieran, 2019 hasieran, bukako ditugu lehenengo fazeko lanak zigilatzenak. Eta beste 5 faze faltako hile 2021an bukako hile. Hortaz gain, zigilatze guztile inbitartean zabortegilek, bai lixibia batetik da bai metano gazatik eman laizken kaltiek ekiditeko indena da, lehen urteko 2017ko abuztuen amaitu zin lanak, zigilatze provizional bat inda kalte horiek ebitatzeko, ekiditeko zigilatze definitibu, behin betikue egin arte. Esan duen bezala, azpeitilen aldaketa handi bat onda, eguneko 40ko mailatik eguneko 30 gorako gaikako bilketi egin lortu dugu, helburu lortu ez, ojarreteko bazirako helburu lortu ez, eta horrek ekartzeko paradigma berri bat herrireko, zabortegi gabeko herri bagea, zaborra sortzitugu, lehenoaino gutxi jota eokilo zailkaute, baina zabor hori ere ertera bat eman bertzako, baitere lapatxe bertan daun garbigun pilatzeanak eta horianak. Zabortegi lapatxekue bizatit emanatzea, zabortegi zarra eta zabortegi berria. Laroigarren hamarkadan hasi izana betetzen, eta bestie 2010ko hasi izana betetzen, bizati bezala daude. Orduan badago, aspaldiko danez egon kortute, eta hor zigilatze lanak hilizkegu, baina bestie itxi eta 5 urte berrezin ditu zaborrak egon kortzen. Orduan, 2010ko abenduen itxi baldin bazan, 2008 arte, 2008 azir arte, inguru arte ezin da hor lanik egin. Egin berrezin deo proba batzuk, estabilizaldan, 5 urteko epe bada hori, 2017ko amaziko abenduen itxi bazan, 2017, 2018, 2019, 20 urte. Orduan horri zingoa. Udek lixibia bukertetzen alapatxekuek tratamentu bat ematezako lasako araztegilen, herriko beste udei bezalaxe, eta gure gaude behartute herriko beste enpresak eta etxeku bezala, konsortzio bizkatze izkun parametrun barruen iti isurpete. Hor momentu betetzen egea, isurpetako parametro guztiak eta garbitzea lasako araztegilen. Hor, zabortegilen azpilen, zaborrak gotien, 8 gaz batzuk, metano gaz batzuk izango genuke. Eta gaz horiek filtraute azale hartetzeie eta gero atmosfera juteie ozonoe kaltik eginez. Zeoko emisio horiek ezateanak ez. Orduan, hori momentu niten nahi gana da, esan dugu zigilatze provizional horrekin, azken finin plastiko beltza handi bat jarrizako gainetik, eta hor sortzeienak tubo batzun bidez hartzeitu eta legik eskatzeu bezala ozonoko kapien kaltik eziteko, itei horiek tximini baten erre. Orduan dakeu, gaz guzti horiek erretzen egia. Hori ikusiten lapatxen aigea saiatzen, bero hori eta erretzen gaz guzti horrein energia bat o aprobetxamentu bat eman aien. Orduan aigea azterketa bat egiten, prototipo baten bidez, hortik hartutako metanua garbitu ondoren erabilgarri izan daizken. Bai, gaz naturaleko zarea sartute, edo beste irtenbide batzuk emanez. Orduan hori momentuen gaz metanuen egin behar dena legislazio ezaten betetzen egia, kaltek eziteko atmosferi erretzen egia, baina nahizako proiektu bat hartatzea horri. Horreatik egia prototipo bat lapatxen jarriez da proba ginez hori ikusi beharko du, prototipo horrek ze maitze emateitun, eta maitze gokile baldin baia abertzerten bidea.